Esango nuke pertsona oso baikorra naizela, alaia eta leiala, esango nuke hori niri buruz. Txikitan, guain sekretutxoak konputatu behar ditut, ia oso motza nuen eta nereo deitzen ziaten mutil bat ematen nuelako. Osasun flojo xamarra izaten nuen txikitan, baina azkarren nintzen, nahiko azkarra ikasteko eta beti horrek salbatu egin nau pixkat. Eta gero egia esan 10-12 urtekin eman nun kriston aldaketa eta orduan ja luzea izaten nuen, askoz ez seguruagoan nengoen ere buruarekin eta azkenean ere klasiko liderra edo pixkat liderra ere izan nintzen. Nire estiloa deskribatzeko esango nuke rockeroa dela, baina aldi berean txik punto batekin. Beti gustatu izan zaitere Hollywoodeko urrezko sasoi hori, enkajea, ezpaingorriak, rollo sensual hori, eta hori rockarekin kombinatuz eta punkarekin, British estiloa ere oso gustoko dut, eta beltza, beti beltza, hori da nire estiloa. Musika entzuten dut, esango nuke ia une oro. Goizetan esnatzen naizenean egiten dudan lehenengo gauza izaten da irratia piztu. Eta gaztearekin oso gustora nago. Horra aurkitzen baitut euskal musika, gero animatzeko musika ere aurkitzen dut, musika alternatiboa ere entzuten dut Euskadi Gaztean, eta hortaz aparte Radio 3 ere asko gustatzen zait, Radio 3, atzerriko irratiak ere entzuten ditut, XFM adibidez. Nire lehengo kastina ETV-rako oso ondo gogoratzen dut. Izan zen Anitzele saiorako eta oso urduri nengoen. Goain ere beste sekretutxo bat kontatu beharret junintzan bekainak depilatu gabe. Ze abisatu zidaten, azkeneko momentuan, aizu nire kastina da hemendik ordu erdi batea, bidaliko izugu testua. Testua jaso nuen eta orduan dutxatu gabe nengoen. Ilea desastre bat egina eta garrantzitsuena niretzat izan zen bekainak depilatu gabe jo nintzala. Eta orduan pentsatzen nuen aterako nintzala kamaran, kriston bekainakin tipu unicejo bat bezala, eta orduan jo nintzen konfidantza puntu gutxiago batekin. Beti goatzen naiz hortaz. Beti. Ingelesa, euskera eta gaztelania erabiltzen ditut, eta nik uste dut, gaztelanian erama hizkuntza da, baina bai euskeraz eta bai ingelesez ere oso ondo moldatzen naiz, agian ez dut hainbesteko nibela, baina oso ondo moldatzen naiz. Ingelesez asko ibiltzen naiz sare sozialetan, gustatzen zait, baita atzerrian dauzkadan lagunekin ere, baita jarraitzen dituan taldeen profilean edo Instagramen komentarioa jartzeko asko erabiltzen dut. Euskera erabiltzen dut asko nire lagunekin, eta baita lanean ere. Nire lanan izaten dut kontaktu handia publikoarekin, eta hemen Gipuzkoan euskera asko hitz egiten denez, nik ere euskera hitz egiten dut asko beraiekin, eta gero saiatzen naiz nire eguneroko bizitzan ere euskaraz egiten. Eta ez dakit beste hizkuntzarik ez dakit, baina orain oso pikatuta nago txinatarrarekin. Oso pikatuta nago horrekin, ikusi dute aurkezle famatu bat ikasi duela, ez dakit badago hor, ez dakit truko bat edo zerbait, eta nik esan dut ikasi behar dudala.